Ariketa tipikoa daukagu hemen, begiratzazue, lau erresistentziekin. Hemen ezkerrean bi erresistentzia, G muturrera konektatuta, eta hemen MOSFET transistorea erresistentzia batekin drainatzailean, eta beste bat iturrian. Honek nahiko molestatzen du, zeren, orain arteko ariketetan, hau askotan da 0 voltio, edo hemen iturritxo bat izan dugu, eta UBS ezaguna da, orain ez, hemen intensitate bat izan behar dugu, hemen erori behar da tensio bat, eta tensio hau ez dugu ezagutu behar. UBS ez ezaguna izan behar da ariketa honetan. Eta VG berdina, hemen resistentzia hauekin dago. Beraz, ariketa tipikoa, eta hemen bi trukotxo erabili behar ditu. Lehen da bizikoa izan behar da, hau simplifikatzea, zuzenean tensio hau kalkulatzeko, eta gero planteatu behar ditugun ekuazioak, hemen ariketa hauetan beti berdinak izan behar dira. RS, hemen azpian baldin badaukagu, S muturrean, horrela egin behar dugu. Erabili behar dugu azetasunaren formula, eta gero honi omegin behar dugu. Vale? Bi truko horiek ikastatzu. Ordene, venga, hasi gaitezen. Nola egin ariketa hau, hemen dizkigute transistore honen datuak, konfigurazio hau da, transistore hau normalean asetuta jartzeko. Egon daiteke gune ohmikoan, baina moztuta ez dago behar. Orduan beti bezala, suposatu behar dugu beti asetuta. Vale? Hasi gaitezen ideia horrekin. Asetuta dagola suposatu behar dugu, eta gehienetan horrela izan behar da. Vale? Asetuta. Vale. Jarri dut honen eredua. Venga, jarri behar dut. Ikusteko gauza interesgarri bat. Hemen, transistorea baldin badago, hemen neko iturria hemen izan behar dugu. Hau, RD, hemen VDD izango genuke, ez dakitzen voltio, 10 voltiokin. Hemen RS, honek da nahiko molestatzen duena, hemen lurra, RS, eta hemen D eta S. Adarrau horrela izango zen, eta gero hemen izan behar dugu G muturra zintzilikatuta, horrela bia zuzena bat eratzen zaidan, horrela adibidez, G, kontakturik gabe, hemen berriz VDD eta hemen resistentzia bat, eta hemen azpian beste bat. Hau daukagu. Asetuta egongo balitz, horrela egongo zen. R bat eta R bi jarriko izkiot. Eta zertarako marraztu dut eredu begiratzazue. Hemen VDD, ben behar dugu jarrakitea, tensio hau, intensitate hau, ID, intensitatea, denak ez dakizkiu, baina begiratzazu hemen, zer daukagu? Pues, sare bat, oso simplea, hemen dik daukadan intensitatea, hemen dik etorri berzaira, zeren hau zintzilikatuta dago, MOSFET transistoretan G muturra beti dago, zintzilikatuta, hemen intensitaterik ez du, beraz, intensitate berdina dira, transistore honek ez dauka eraginik, zirkuito honetan, eta hemen tensio zatitzaile bat izan behar dugu, resistentzia hauek. Berdinak direnez, hemen zuzenean ikusi dezakegu tensio hau VG izan behar dela 5 voltio. Jarriko dut edo jarri dezaket tensio zatitzailearen formula osoa izango zala. VD 10 voltio ez, bider azpiko erresistentzia zen bada 10 megaohmio. 10 ber 6. Zati, bi erresistentzien batura, bi aldiz 10 megaohmio, hau da, 5 voltio. 5 voltio VG. Zuzenean kalkulatu dugu trukotxo honekin. Hau, ariketa hauetan, hau garrantzitsu izan behar da, lehen da biziko noda, ja badakigu. Eta horrein, VD, VS dakizkigu, eta orduan zer, asetuta bat daukagu, honen formula zein da. ID, hori izan behar dugun intensitateak, bete behar du hausia, asetuta gongo kazatibi, ematen digutela, bider VGS jarri behar du dela VG ken VS ken VTH ber bi. VTH ger ber bi. Hemen VTH ematen digute, voltio bat. VG kalkulatu dugu, hemen ezagunak VS, hau ez ezaguna, eta ID, ez ezagunak. Zer egin dezakegu beste ekuazio bat atzeratzeko? Honi home egin behar diogu. Hemendik ID pasatzen denez, ID ere bai izan behar da, home egiten badugu, honen omlegea, tensio auken hau, VS ken 0, VS zati RS. RS, bi ekuazio hauek hemendik atera behar ditu, hemen ezagunak hau eta hau berriz, bi ekuazioak, egin behar dudana da, hemen jarri, ide hau denez, VS zati RS. Eta hemen izango genuke, ekuazio bat, VS ez ezagun bakarrarekin, baina bi ekuazio hauek erabilita. Beraz hau, kalkulatzen badegu, hemen ateratzen da VS bi balioak dira 3 voltio edota 5,3. Ekuazioa kuadratikoa denez, 3 voltio eta 5,3. Eta zein da ona? Ia pentsatu dezagun pixka.
Bagabiltza pentsatzen asetuta dagoela transistora. VG kalkulatu dugu 5 voltio. Beraz, hemen 5 voltio, eta orain VS hau izango balitz 5,3, VGS izango zen VT baino txikiagoa, negatiboa, kasu honetan, minus 0,3. Horren moztuta egongo zen. Beraz, hau balio honek ez ditu asetasun baldintza betetzen, baina honek bai 3 voltio. Hemen 3 voltio baldin baditugu, VGS, honen ondorioz, VGS izango zen 5,3 berdin 2 voltio. Ederki, orduen bai, hau ez dago moztuta eta setuta egon daiteke. Bale, zer gehiago egin beharko dugu orain. VS kalkulatu du, VG ere bai, kalkulatu zagun ID formulanekin, ID. Sartzen baldin badegu hemen, K ezaguna, hau 5, hau 3, hau 1, hemendik ateratzen zaigu ID dela 0,5 miliamper. Haure, kalkulatu da. VGS ere bai, eta zer geratzen zaigu? VD. VD nola kalkulatu behar du? Ba, hementxe, honi omeginda edo hemendik hasita VD esan behar dut dela VDD ken hemen hortzen dena, hemendik etortzen bada, 10 voltio ken hemen hortzen dena. Hau da, ID bider RD. Balioak izango ziren, 10 ken. ID, hau 0,5 miliamper bider RD dala 6 kilomio, 6 kilomio, eta hemen, hau honekin badua, hau da 3, 10 ken 3, 7 voltio. Osake, VD, 7 voltio daukagu. Hore, kalkulatuta. Bale, baldintza betetzen zaigu, zer gehiago kalkulatu behar dugu? Guztut, ez dena kalkulatu dugu. Hau da, asetasunaren baldintza betetzen dela ikusiko dugu. VDS altua da, hau da, VDS, VGS, ken VTH baino altuagoa da. Miratu ezagun, ia, VDS da. VD, zazpi, ken VS esan dugu dela 3, hau VG bost atera zaigu. Ken VS 3 eta VTH bat, hau izitzen behar da, lau, bosken 3, bi, bat. Ok, betetzen da, asetuta dago beraz, eta zirkuito honen intensitateak eta tensioak hau isek izango ziren. Gogoratu hau, ariketa tipikoa, VG zuzenean kalkulatu dezakegu, hau zintzilikatuta dagoelako, eta gero, erabili behar dugu, asetasunaren formula, hau berdinduta azpikoren legearekin. Ados, hortik UBS atera eta bestenekoa kalkulatu.